Ezkontzea erabaki duzue? Ezkontza desberdin bat nahi duzue? Berexia? Zenbat gauza aukeratzeko, erabakitzeko, antolatzeko. Ezkontza batera gonbidatu zaituzte? Zer jantzi ez dakizula zaude oraindik? Zuen zalantza guztiak argitu nahi badituzue eta ezkontza eder bat prestatu nahi baduzue, zatozte azaroaren 6an, Baztan bidasoan ospatzen den lehendabiziko ezkontza jardunaldietara. Ezagutzen dut zure etorrera, nire bihotza pilpilarkitzen da zure ikustea. Zoriontsu eta maiteki dantzatuko dizut agurrek beroena. Maitia, poz ezagurtzen dut zure etorrera, nire bihotza pilpila aurkitzen da zu ikustean. Zoriontsu eta maiteki dantzatuko eta gurri goxo eta ederrena. Maitia, poz ezagurtzen dut zure etorrera, nire bihotza pilpila aurkitzen da zu ikustean. Zoriontsu eta maiteki dantzatuko eta gurriko xo eta ederrena. Urriska eta lauarinak dira bihotze zuretzat eginak, nire oinak nahi lukete dantzik ederrena ongi bete. Zuretzat nire maite polit paregabea, sutakar maitasunez natorkizu eskaintzera. Urriska eta lauarinak dira bihotze zuretzat eginak, nire oinak nahi lukete dantzik ederrena ongi bete. Zuretzat nire maite polit paregabea, sutakar maitasunez natorkizu eskaintzera. Este invierno estamos ofreciendo... Negu honetan gauz bereziak eskaintzen ditugu, koloretan mostazak eta grisak azpimarratzen ditugu. Oraingo honetan umeak eta hamak ados jartzen dira. Arropa erosoa eta informala izanik denbora berean oso jantziak dira. Ponemos de acuerdo a las madres con los niños. O sea, la madre le lleva mono, pero el niño va informal. Lan egiten dugu tuk-tuk, mayoral eta bimbalina marka nagusiakin. Bimbalina, son las principales. Donesteben gaude Eliza Karrika 6. zenbakian Elizandoan. Hurbiltzen bazarete bilduma osoa erakutsiko dizuegu. Bilduma zabala da, bai mutiko eta neskendako. 0 tailatik jaio berritik 16 urtera arteko arropak ditugu.
Estrolenak eskaintzen duena da dekorazio guztia, bai elizekoa, zibilez, jatetxekoak edo kanpun iten diren dekorazio guztiak, eta gero bai Andregaien erramua, hilerako tokatuak, eta gero opariak eta ematen diren bazkalonduak, eta harrak eta eramateko kojinak edo zaretuk eta hola. Iten dugu bilera bat, egoten gara eta pixka bat esplikatzen dute beraien gustuak, eta ni gauz horren gain erakusten diotet edo erten diotet más o menos zer da hoberena eramaten alko zutena bere gustun araberan. Bai, badaude aukera uniz, segun Andregaien soinekoan eta Andregaien gustua, iten dugu modelo bat edo bertzia, kolore diferentekuk, eta gero Andregaien dako ere nahi bate tokadun naturalen bat iten dugu baitare Andregaien erramoen araberan. Gu gaude Narbarten, handugu lore denda, eta edozein gauz antxen egonen gara, eta bai egiten duguna da lehenbizko hori zita bat bezala beraiei atenditzeko hobe. Agertu baino lehen, lehenago deitu dezatela eta ja ordu prestatzen naiz hobekiago atenditzeko beraiei. Martxutzak dendan ospakizun baterako behar duzun guztia aurkituko duzu. Talla eta estilo diferentekin lanean ari gara. Soineko luzeak, motzak, monoak, topak, galtzak. Monos, tops, pantalones y luego tenemos una amplia variedad de tallas. Trabajamos desde la talla 30. Eta gero tailaje desberdinak eskaintzen ditugu, 34 tailatik 54era, 56era, eta enkarguz taila handiagoak ere egiten dira. Bestetako bolsotan aukera zabala dago, era guzietako osagarriak bitxiak burukoak. Buruko apaingarrietan espezializatu gara. Gauz originalak dauzkagu. Kanotiersak ere baditugu. Mota hauetako zapel txikiak oso ongi geratzen dira eta uniz eramaten dira gaur egun. Korona txikietatik pieza hauetara eskaintzen ditugu. Nahiko esklusiboak dira. Eskaintzen ditugu buruko tokadoak erosteko edo alokatzeko aukerarekin. Prezio ezberdinetan ari gara lanean. Gure bezeroak emakume gazteak dira, eta urtean zehar ospakizun bat baino gehiagotara joaten direnez, eskaintzen diegu soineko merkeak modelo ezberdinak erabil dezaten ospakizun bakoitzean. Puedas ir a los diferentes eventos con modelos diferentes. Soineko mota hauekin ari gara lanean, adibidez honek 50 eta gutxi gehiago balio du. 15 eurotik gorako bestetako bolsoak saltzen ditugu. Buruko tokadoak alokatzen dira prezio merkean aukera ona da. Gauz bat gehiago erran nahi nuke, person bat ospakizun batera joan behar denean arropa mota bat bilatzen du, baina baita ere aholkoa. Zer den hobekien geratzen zaiona eskatzen du bezeroak, eta aholkoa ematea garrantzitsua da. Estilismo ezberdinekin lan egiten dugu, eta oso garbi dut, emakume bateri ongi geratzen zaiona beste bateri behar bada ez zaiola ongi joaten. Eta ez da berdin ama bitxi bezala joatea ezkontza batera, edo Andregaiaren lagun hoberena bezala, edo jaunartze baterako jantziak. Ekitaldi sozial bakoitzari egokitu behar da arropa ere. Hacer que cada mujer busque el estilismo que más le favorezca y el que más se adapte a lo que ella quiere. Martxutzak está en Bera, en la calle Bidasoa. Martxutzak beran dago Bidasoa karrika 12an. Denda hurbila da. Dendatik atera gabe aurki daiteke mota unitzetako estiloak eta osagarriak. Sin salir del mismo local. Baby,
Eu sou a área que você respira, teu coração. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Eu sou a luz que brilha nos teus olhos. Eu sou o suor que treme no teu corpo. Eu sou a área que você respira. Teu coração, teu sentimento, teu movimento, teu pensamento. De tudo que eu sinto, você tem que acreditar. O que eu vejo, a tua alma, o que eu respiro, o teu olhar. Na luz do meu respiro. Na luz do meu respiro. Você não pode me trair. Você não pode fingir. Você não pode mentir. Você não pode mentir. Quando você diz que é justo, que ama, que odia. Quando você o justo não faz. Quando você amando não cadeia. Basta que creia na minha luz e te deixe conhecer, sendo livre de pensar, de voar, de amar. Duek edertasun osasungarri bat eskaintzen du, Secretos del Aguakin lan egiten dugu, eta ilea eta larruazala zaindu egiten dugu. Andregaiarekin, egiten ditugu normalian berakin egon, eta bi edo proba egiten ditugu bai ilearenak eta makillajinak, pixkot begituz bere aurpegiaren forma, soinekoak nola den, bizkarra erausten dunez, itxia den, horrek ere erraten digu aurpegiaren forma, eta gero azkenin egunean etorri eta listo, hori izaten da, bizpahiru aldiz. Due apaindegi estetika beran dago, Facebookez bilatu eta hor dago telefono zenbakia, WhatsAppez ere kontaktuan jartzen aldire, eta normalian guk hitzorduak telefono sartzen ditugu. Soy de Hendaya, en Francia. Hendaiakoa naiz, duela 2 urte Andregaientzako jantziak egiten hasi nintzen eta lehenago Donibane Loitzunen jostun irakaslea izan nintzen. Y antes soy profesor de costura en San Juan de Luz. Mi estilo, lo que me gusta es un poco... Bohemiar ukitua duen estiloa dut gustoko, naturala, baina vintage ukituarekin eta suabea, femeninoa. Ez ditut gogoko brillanteak, modelo bakarrak dira eta bezeroaren neurrira eginak. 10 soineko ematen dira frogatzeko, soilik jakiteko zein den aproposena. Y si no, son solamente modelos únicos, que son a medida de la cliente. Donc para probar tiene un 10 vestido, es solamente para ver lo que te va bien, no te va bien. Y antes... Aintzinetik bezeroarekin solastu gara.
hobekien geratzen zaion soinekoa marrazten dugu berarekin. Baita gogoko duen eunaz solasten gara. Eunak sedazkoak dira, enkajearekin. Frantzian oso ezagunak dira, kalitatezkoak. Mejor. En Francia muy conocida, es una calidad muy preciosa. Donc en mi tienda, que no es una tienda, es un atelier. Nere denda Hendaian dago, hitzordua eskatu behar da. Chateau Abadiatik hurbil dago. Bueno, un poco junto del Chateau d'Abadie. sleeping bags. I come to know that memories were the best things you ever had. The summer shore, beat down on Bonnet Beck, so far from home where the ocean stood, down dust and pine tracks. We slept like dogs down by the fireside, rolled to the floor, but all around us the bloom of summer day. We stood steady as the stars in the wood, so happy-hearted in the warm, rang true inside these bones.
Yo soy Alex Gaztelumendi, fotógrafo de Irún. Alex Gaztelumendi naiz, Irungoa eta ezkontza argazki erreportajeak dira nire espezialitateak. Produktu personalizatua eskaintzen dut, non bikoteak aukeratzen dute bere estiloa. Nire estiloa argazki kazetaritzarekin loturi dago, historia bat kontatzen dut, ezkontza egunaren gertaerak. Neskaren etxea eta prestaketatik abiatu eta hortik eguna bukatu arte dantzan. Ezkontza ondorengo erreportajea ere eskaintzen dut. Argazki zalendako, hondartzan, ezkontza egunean arriskoa ez hartzeagatik egin ez ziren argazkiak dira. Jantziak zikintziaren beldur, leize batean adibidez hau. Azkenean eguneko gertaerak kontatzen ditut eta erreportaje beresi bat eransteko aukerarekin. Erreportaje berexiagoa, modernagoa eta argazki arriskutsuagoakin. Zerbait ezberdina azpimarratzeko aukera emanez. Se puede contactar conmigo a través de mi página web. Bikoitza alexgaztelumendi.com web orria bidez kontaktatu dezakezuen erekin. Hor daukazuen ere lana, ikus dezakezue bertze ezkontzetako ereduak. Telefonoz edo emailez kontaktatu dezakezuen erekin. Neu hurbilduko naiz bikotearen etxera eta gertutik ezagutuko ditut nolakoak diren. Asko interesatzen zait ezagutzea bikotea, ezkontza aurretik. Batez ere erreportaje personalizatuagoa egiteko. Ezagutu nahi ditut beren gustoak, eroso sentitzea garrantzitsua da. Bikotearen etxetik hurbil eta toki eroso batean egitea nahiago dut. Ezkontza egunean argazki erreportajea ez daiela izan eragozpena, bertzela ere nahiko urduri egoten dira egun horretan. Un trastorno del día que bastantes nervios tienen. Hau adibidez taldeko argazki bada, betidanik egiten diren hoietakoa, baina gaineratzen diot egoera divertigarriren bat ongi pasa dezaten. Bikotarendako zerbait divertigarri eta atsegina izaten ahalegintzen naiz. Bueno, bideomikek eskaintzen duena da bideoz grabatu egun zoriontsu hori, eta bueno, gero montai bat egin eta horri bikotek izan dezaten betirako, ezta, ikusteko 3 hilabetera edo 10 urtera bere seme-alabakin edo pixkat islatu, ezta, rekuerdo hori. Lan egiteko modua izaten da pixka bat gu adaptatzen gea bikotera, ezta. Orduan izango litzateke goizez hasten baldin bada etxean jazten edo makilatzen edo hortikan hasiko ginateke, eta gero gau partean bukatzen dugu nahiko dantza edo edukitzen dugunean montaia egiteko, eta gero toma faltsuak ere egiten ditugu, galderak eta hori ja materiala dugunean, bukatutzat ematen dugu eguna. Bideomik, blog txiki baga daukagu, bideomikblogspot.com, eta hor ezkontza zati batzuk zintzilikatuak ditugu. Bideomik jarriaz Googleen, ja azaltzen gea, bekin eta kaz bukatua. Gero Alex Gaztelumendi argazkilariarekin ere lan egiten dugu, eta gero eskaintza ditugu, pakete eskaintza, bia kontratatuz, errebaja edo egiten da, gero paketeak ditugu. Eta gero egunaz aparte ere, bikotea behar baldin baditu aurretik beste bideoren bat edo argazkiak edo ezkontza ondoren beste egun batean hori ere egiten dugu, adaptatzen gea bikotera.
Aldabalde Treku jostundegian gizonezkoentzako jantziak eskaintzen ditugu. Donostiako Kurrosa auzoan gaude eta gizonentzako jantziak egiten ditugu bertan, batez ere trajeak. Baina gure espezializazioa ospakizunak dira. Aita bitxi, ezkongai, gonbidatuentzako neurrirako trajeak egiten ditugu. Berdin da zer nahi duzun, zato eta ez badago ere saiatuko gara egiten behar duzuna. 33 urte daramazkigu jostundegiarekin, denborarekin gauz berriak erasten joan gara. Ospakizunetarako eremu espezializatua daukagu. Ukitu berria eman nahi diegu gazte ukitua. Horretarako eduki bisuala daukagu, batez ere, idei bat egitea zaila egiten zaienentzako. Zer den trajea, ehuna eta bukaera arte. Eduki horreri esker bezeroa osatzen joaten da trajea, berak nahi duen neurrira. Momentu guztian testigoa badira eta idei bat egiten da nola egonen denez kontzegunean. Gorputza bakoitzari ere egokitu barra dago. Hobe duzue etortzea gure gana, han ikusiko duzue. Venga, etorri. Horren jatetxean eskaintzen dugu bazkari bat, eta bere medidera egina, nahi badun luntxakin, egiten dugu hemen terraza honetan egiten dugun luntxa bat, eta gero pasatzen gara bazkaria egitera. Gero gainera hemen dugu bertiz, nahi duten bezala fotografiak ateratzeko eta leku ederra dugu, eta gero bazkaria hurbil dute egiteko. Gero bazkaretak gero, egiten dute musika, dute DJ-a jartzen dute, ordu batak arte, 2 ordu arte, lasai herri. Ematen dugu adibide batzuk, menu batzuk, ideia bat egiteko nondik nora doaien boda bat, zer eskaintzen dugun. Menuak anitza zaten aldire, diferentiak askoz. Eta ez sobera pixutzo zategatik ere bai, eta egiten dugu pixko bariatua, ez dena pixotatea, pixko ensalada pixko bat, eta ez dena marisko asko zatia, ez errepikatzea askore bai, pixko desberdintasuna. Eta aukera asko izaten dugu, non elegitu, gero degustatzeo bat egiten dugu, eta horren arabera elegitzen zire platera batzuk. Eta ez badoen gustora, egiten dugu bestea. Oain arte zaigu sortatu, hori. Baina, gu hemen bastanen gaude, Mugaire herrian, errateko banean pixkot epizentron, dago Iruñetik, Iruñetik ere bai, Elizondo, Donestebe, gaude pixkot epizentron, errateko baneran. Eta urte asko daramatzagu bodak ematen, eta, haigira pixko bat eguneratzen, boda aldatzen nahi dire egunetik egunera, eta gustora hartuko zaituegu zuen boda hemen. Eta ezkontza egun borobilarekin bukatzeko dantzan jarri zure gorputza DJ Palirekin. Parranda eta giro aparta eta musika barietate desberdinak entzuteko aukera izango duzu.
musika eta girorik hoberena. Vamos a ver una cosa todos. Venga, ¡viva los novios! ¡Todos que venían! ¡Arriba todos! Cuando estás perdiendo y no sepas